Bueno, arratsaldeon, bueno, eskerrik asko etortzeatik, bueno, hau, pixkat hitzaldi hau pentsau genuen azpeitin bagaude taldetxo bat, hitzaldi antolatzen da gabiltzena, Azpeitia eragile talde bezala. Eta, bueno, ikusi genuen nola paperezko independente hau bazetorrela, edo Durangoan, banatzeko asmoa bat zeola, bueno, interesgarria dituzte egun, herrian banatzen hasteko, aurkezpen txo batekin, Euskarazko egunkari bat ez da urtero, ez da egunero plazaratzen. Da, bueno, uste, badala zerbait ospatzeko, aurkezteko. Eta besteik gabe, aurrea, eskerrik asko etortzeatik, Zuntza, Kote, Lourdes, eta hitza zuena da. Bale, arratsaldeon denoi, eskerrik asko etortzeatik. Eskerrik asko antolatzaile bai, gonbidatu gaituztelako. Eta, bueno, hau izango da independentearen lehenengo aurkezpen publiko ofiziala edo esan dezagun. Naiz eta iaz algortan egon ginen, Azebarri elkartean, eta, bueno, aurkezpen txikiko eta informalago bat genuen. Eta kuriosoki, lehenengo aldiz Ipar Euskal Herritik deitu ziguten. Eta han egon ginen 2022ko martxoan, okerrez banago, Izpuran. Eta, bueno, lehenengo Lourdesek hartuko du hitza, berak irakurriko du testu bat independentean historia eta inspirazioa eta nolabait arima edo nahi ondo jasotzen duna. Jarraian nik emango ditut azalpen orokor batzuk, eta bukatzeko Kote hartuko du hitza eta berak gehiago itzengo du kontu praktikoaz, eta independentea eta horrek suposatzen duen proiektua aurrera eramateko behar dugun logistika edo laguntza sareaz eta bar. Bale? Beraz, Lourdes. Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzerita, zeruko izarreri, mintzo zen aizeari, xoro batentzat zaukate. Xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukate. Xoroei mintzo den xoria izan aldaiteke independentea. 2020an gure buruari galdetzera iritsi ginen. Momentu askotan, ea zoratzen ari ginen, ea ez ginen oker egongo, ea nola zen posible euskaldunok ahotsik ez altxatzea bertsio ofizialaren aurrean. Baina bai, ausartu ziren, hemen ondoan ditugun lagunak, euskaldun askoren sentipenari ahotsa ematera, aurpegia erakustera, eta abentura zoro hau hastera. 2020ko urriaren 29an, Kotek sinatutako artikulu batekin, hasi zuen bere ibilbidea gure txoriak. Bere hitzak ekarriko ditugu gogora. Momentu batean, ohartu nintzen, nire iruzkin guztiak ezabatuak izan zirela berrian. Horrelako egoeran, batek susmoa hartzen du. Beste asko egon zitezkeen egoera berdintsuan. Baina besterik ezagutu ezean, arazo pertsonala dela sentitu dezake batek, eta neurri batean baztertua sentitu. Eskerrak, kaleetan elkartzen eta saretzen hasi ginen, eta indar txiki bat garela sentitu genuen. Hasieratik, bere izenak argitara ekartzeak izan ditu ondorioak dakizuen bezala. 2021ko ekainean, independentearen etenari buruzko azalpenak berak eman zizkigun. 2021ko urrian itzuli zen independentea, bere jaiotzaren urteurrenerarekin bat eginez. Oztopoak oztopo eta jazarpenak jazarpen, osotasuna
eta burujabetasuna helburu. 2021ko abenduaren 13an, Intzak sinatutako lehen artikulua irakurri ahal izan genuen. Eta honela zion, urtebete luzez independentearen atzean egiteko zeuden itzaleko hainbat lanetan aritu ondoren, azkenik publikoki hitz batzuk argitaratzeko urratsa ematea erabaki dugu batzuen. Itzaleko lan horien adibide, hainbeste testu euskera zain txukun argitaratu izana, berari zor diogu. Zigorrek, kontatu zigun, independentea jaio zenean, kartzelatik atera berria zela. Ainarak, begirada hezkuntzan jartzen du. Aitorrek, kameraren atzetik erakusten digu errealitatea. Josebak, zubiak eraikitzen ditu ozeanoaren erdian. Asierrek, hankazpian zapaltzen ditugun janbelarren berri ematen digu. Eta horrela, zerrenda amaigabe bat osatu dezakegu. 2022ko apirilean, eritzetik sara-sara eraman zuen korrikaren lekukoa independenteak. 2023ko martxoan, goizuetan, bertsoafari independentea izan genuen. Uda honetan, uztailean, elosun baraualdia burutu genuen. Eta bertan, sabela utzik eta burua argi genuela, jarri zen martxan, independentea paperean argitaratzeko ideia. Bere sorreratik 3 urte pasatxo direnean, papereko lehen alea iritsi da. Orain arte agerkari digitala izan dena, eskuartean dugu dagoeneko. Bolondresen lan erraldoia eta auzolanaren emaitza izan da guzti hau. Bueno, Lourdesek ia dena esan du, ez? Berak izen batzuk aipatu ditu, asko falta dira noski, eta gutxinez 2 aipatu nahi ditut. Bat Irati Mujikat, testu hau eginduna da, eta gaur ez dauka hemen egoterik. Eta Oier Iruretagoiena ere, ez da etorri, ez dut uste. Ez dut ikusi, baina beraiek ere editore taldean dabiltza, kotetani bezala, eta esan beraiek egiten duten lanik gabe egiten dugunan zati handi bat ezingo genuke. Baina, esan bezala, beste autore eta batzuk hemen zaudete, hori ez, asko zerrenda luzea da. Eta, hoxe. Lourdesek esan duen bezala, eta hemen gehienek badakizuen bezala, independentea euskal agerkari, egunkari berri bada, euskeraz egina, euskeratik, eta guretzat, euskaldunontzat, ez? Abiatu zen 2020ko urriaren 29an. Eta formatu digitalean, egunero argitaratzen dugu, edo artikulu bat, albiste bat, deialdi bat, testu desberdinak, formatu aldetik eta eduki aldetik askotarikoak. Pixkanaka, hori, denborarekin indarra hartzen joan da, baina, esan behar da irakurle gehien 2020ko udazken hartan izan zitula. Eta arrazoia da, orduan irakurtzen zutela aldeko eta kontrakoek, ez dakit batzen zuen zegoeratan geunden, 2020ko udazkenean, baina, independenteak hasieratik izan ditu lagundu dutenak, baina baita ere etxaiak edo, saboteatzaileak bai, batzuk agerikoak, beste batzuk ezkutukoak, ez? Eta bazirudin, zegoela jende xente irakurtzen zuna aztertzeko nola erasotu eta egia esan proiektua bertan bera gelditzeko momentuan egonda askotan, ez? Etenaldi batzuk ere izan ditugu eta hainbat gora bera.
Eta, bueno, dena den, gaur egun esan dezakegu proiektu egonkortua dela, irakurle kopuru bat mantentzen du, eta nolabeteko interesa piztu du, ez? Eta interes hori piztu du, hain zuzen ere jorratzen ditulako independenteak Euskal Prentsa deitzen dugun hortan, edo zuzenean debekatuta, edo debekatuta ez bada ere oso bazterrean edo oso isilean pasatzen diran hainbat gai, ez? Eta hain zuzen dira gai batzuk guretzat herri bezala, gizarte bezala, herri euskaldun bezala, esango nuke, funtsezkoak eta estrategikoak diatak. Hoietako gai bat da, adibidez, Iruña Beleiako afera, eta orokorrean euskararen auzia lantzen duguna, luz eta zabal, eta askotan ikuspuntu, igual, ezakit, ofizialetik edo batzutan urruntzen dana, eta modu erradikala zentzu positiboan esan da noski. Beste gai bat nola ez pandemia izan zen. Pandemiarena izan zen independentea abiatzeko arranke puntua. Pandemia zizein du, aspertu arte, oraindik soka luzea ekarri du, oraindik ere jarraitzen dugu, txertoen ondorioekin eta bar. Hortaz gai hori jorratzen, eta ez dugu osasunaren ikuspuntutik bakarrik landu, hortik ere bai jakina, baina baita ere politikoki, humanoki, gizarte bezala ekarri dizkigun aldaketak eta hoiek landu ditugu, eta kulturalki ere bai esango nuke, pandemia bera globalizazio ekonomiko eta politikoaren prozesu hortan pauso bat gehiago dan aldetik, murgilduta gauden kulturazio edo prozesu honengatik, horregatik aipatzen dut alde kulturala. Beste independentean baita ere ardatza izan da, beste gai bat izan da Cabezudo kasua, Kote Cabezudo argazkilariaren kasua, hori ere harrigarriki prentsa ezagunean oso isildua izan dana, pentsatzen dut dituen implikazio sakonengatik, implikazio politiko sakonengatik eta oso adarkatuengatik, ez? Euskal Herrian bertan, Euskal Herritik kanpore bai, baina Euskal Herrian gutxinez. Eta beste hainbat gai ere, segurazki bat ahaztuko zai, baina digitalizazioaren inguruko gaiak, orain diru digitalaren ingurukoak ere bai, ekologismoa eta gaur egun oso indarrean dagoen ekologismo faltsu hori, Euskal Herriko ia mendi guztietan poligono eolikoak proiektatzen ditun hori, hezkuntza arloko gaiak, amatasunaren ingurukoak, eta horrekin zuzenean lotuta feminismoaren inguruko debateak eta bar, bai? Beraz, horiek lantzen ditugun gaiak. Eta horrela, artikuluz artikulo eta hilabetez hilabete bide bat egin dugu, 3 urteko aia da, eta bide hortan egon dira mugarri esanguratsu batzuk, ez? Horiek gehienak 2023an gertatu dira. Eta, Lurdesek aipatu ditu, ez? Alde batetik, iazko martxoaren 3an, goizuetan egin genuen bertso afaria, oso arrakastatsua izan zana, eta oso gau, magikoa izan zana. Han iragarri genuen uztailerako geneukan asmoa, eta joan dan uztailean Bergarako Elosuko gainean euskerazko baraualdi independente eta autogestionatu egin genuen, hori esperimentu bat izan zen. Ez genekin zeaterako zan hortik, baina egia esan oso esperientzi aberasgarria izan zen, eta hor onduztan, naiz eta hitzez eta aipatu bazan lehenagotik ere, papererako saltoa ematearena, Elosuko baraualdian mamitu zen, eta mahai gainean jarri, eta bideratu egin genuen, ez? Eta horrela, esan eta egin, lehenengo papereko alea, atera dugu, joan abenduan Durangoko azokarako. Ekarri ditugu mordo bat, beraz orain hartu ditzakezue zuen inguruan zabaltzeko nahi aina. Durangoko azokan, 30 bat pertsona aritu ginean txandak eginez eta 4 egunez
papereko ale hau banatzen, 7.000 ale banatu genitun, 4 egunetan, eta jendean erreakzioa orokorrean ona izan zen. Egon zian, hola izan ezan batzuk, baina bueno, egia esan ez dute aipabenik ere merezi. Gehienak oso positiboki hartu zuten. Nik sailkatuko nituzke papereko independentea jaso zutenak hiru multzotan. Lehenengoa da independentea ja ezagutzen zutenena, hori da espero genuen bezala multzo txikina, jende gehienak ez duen ezagutzen, baino batzuk bai, eta horiek egia esan eskerron eta eskerron hitzak bakarri zituzten guretzat, postare bai, batzuk bazekiten, paperera pasatzeko azala, eta bueno, esan zigutene bai, 2020-2021 batean, eta jende asko oso bakarrik egon da, bai seniden artean, lantokia, kalean alde guztitan, eta bueno, independentea izan zala argi txiki bat, ez? Hola, tunela mukaerako argi izpi moduko bat, ez? Alde hortatik oso eskertuta. Bigarren multzoa da ugariena, jende gehiena ez zuen ezagutzen independentea, eta horiek gustora hartu zuten, eta egon dira horien artean, etorri zaizkigunak, egun batean alea jaso, eta hurrengo gunean etorri zaizkigunak esatea, ez zutela ezautzen, deskubrimentu bat izan dela, beharrezkoa dela, horrelako komunikabide bat Euskal Herrian, eta segitzeko hortan. Eta hirugarren multzo batera aipatuko nuke, eta hori da, ezagutzen dutenena, baina isilean daramatena, ez dutenak esaten, ez? Pekatua edo egiten nahiko balia bezala, ez? Galdetuta ezagutzen zenuen, eta 2020-tik hasieratik jarraitu zaituztet, baina ez dute inun esan, ez? Eta hor kokatuko nituzke euskalgintzako eta kulturgintzako hainbat pertsona, ez dakit asko diran, baina mordoxka bat ustot baietz, eta bueno, oso esanguratsua ere, ezagutzen dutela, baina badagola nolabaiteko ostrazismo moduko bat edo, ez? Hoxe, eta gero, argitaratzen degunari buruz. Galdetzen digutenean, edonork idatzi dezaken, edo erantzuna baietz. Horretarako e-mail bat daukagu, info@independentea.eus, eta norbaitek zerbait idatzi nahi badu, horrera bidali besteik ez du, ez? Batzuetan, badakigu ezagutzen degulako, pertsona batek bidaliko digula testu bat, eta badaukagu idea bat zerri buruz idatziko duen, eta interesgarria dan edo ez, baina beste batzutan ez dugu ezagutzen, eta ezagutzen zuen jendean mezua jasotzen ditugu, eta guk aztertu egiten dugu jasotzen duguna, eta jakina aukeraketa bat egiten dugu, ez degulako interesatzen guztia ere hitz egitea, bai? Guk independentean hitz egiten dugu, edo argitaratzen dugu, gure ustez hitz egin behar den gai horien inguruan, ez? Eta zentzu hortan saiatzen gea autu kontziente bat egiten, autu estrategiko bat, herri bezala estrategikoa, edo hortan saiatzen gea bintzat, bai? Azpeitin gaudenez, aipatu nahi dut Iñaki Segurolazana, ogrua, guretzat gaina 2021ko azken hilabetetan, da 22ko lehenengotan oso hilabete gutxitako, baina harreman nahiko estua izan genuna, eta ez dakik gogoratzen zuen ere garai hori, pasen aziaren hilabeteak, eta baina izan zen, guretzat egia zen, babesa eman zigun pertsona bat, eta izugarrizko ekarpena egin zuna. Eta berak esana da, ogruak esaten zuen, batzuek dana siniste dutela, eta beste batzuk edo zer, ez? Osa, batzuk dana eta besteak edozein gauza, ez? Eta hura parafraseatuz nik esan duke, batzuk espero dutela guk dena publikatzea, eta beste batzuk guk edozer gauza publikatuko dugula, ez? Eta horri buruz, ez bata eta ez bestea. Guk ez dugu dena publikatzen, ez daigulako dena interesgarri iruditzen, eta ez dugu edozer gauza publikatzen, edo batzutan ez daigulako serioa iruditzen, eta beste batzutan naiz eta interesgarria izan, ezin diogulako gero guk eutxi, guk bakarrik editoreok hori publikatzeak dakartzan ondorioei. Hori ere kontuan hartu behar da. Naiz eta independentean dena norbaiten izenean ateratzen den, eta printzipioz testuaren ardura sinatzaileak daukan,
egon dira artikuluak oso polemikoak eta autorea ez da beti hor egon bere postura defenditzeko, ez? Osea, desagertu izan zaizkigu eta gero hor editoriak hor gaude pabelloei eutsi beharrean, ez? Hoxe. Beraz horri ere begiratzen diogu zerbait publikatu aurretik, bale. Azken finean, hitz egiten dugunaren arabera egoten da gero egiten duguna. Edo beste modu batean esan da, independentean ere jorratzen ditugun gai eta sustatzen ditugun debateek markatuko dute gero gizarte bezala hartuko dugun bidea, aurrera aterako ditugun proiektua, gure ekimena, ez? Horrexegatik esaten dugu komunikazioa ekintzaren koordinazioa dela. Ekintzaren koordinazioa. Eta gure ekintza euskara da, hori gehalako, hori behar degulako, eta, bueno, hori nahi degulako, ez? Horregatik dugu independentea. Hori da nik esateko nukana, esan nahi nizuena, orain koteri pasako diotitza, eta bukaeran ezer galdetu nahi badezu edo solasaldi txiki bat egin, ongo atartea. Bueno, ni nahi nuen labur emateko aukera beste guztiai, baitzeitea pixka bat hau jarriko. Bueno, paperean, atatzeko lehenengo alea kostatu zaigu. Bueno, digitalean egitea ere bai, dana egiten dugunean da lehenengo aldia, eta digitala egitean izango nuke zailagoa izan zela. Eta izan zen impulso bat hartu eta aurrera egin. Hori enia ez nintzen bakarrik, baina ja 2020 sartu zen jendea eta pixkat ireki zuten baitare lerro editorial hori, gai berri, matasuna. Bueno, daude beste gai janbelarrak oso garrantzitsuak ere, matasunaren ikuspegi berriak, bueno, berriak, ez dira berriak, betikoak, baina batzuntako, guretako bada. Eta gero, paperan egitea, hori 3 urte, bueno, baita ere esan barret, Aitor Unanuet digitalean egin genuenean izan zen lehenengo pertsona gogoratzen dudala, emailera idazten zula, harrapatu zuela, ulertu zuela zertzan independentea eta proposatuz gai batzuk horren arira eta lehenengo ez bazan lehenetariko, niego nintzen argitaratu aurretik, biltzen artikuloak argian eta jendeari eskatuz idazteko, Zellu Zarragari, Fito Rodriguezi edo berriako artikulu batzuk baita ere arrantzatuz eta neukan nolabait aste bat edo 2 aste prestatuta, baina behar dut gehiago eta etorri izan zen lehenetarikoa. Eta ja 2020 hitz egiten genuen, lehenengo bilera genuen, hasi independentea eta jabete beranduago eta horre egin genuen lehenengo bilera ubixan, 17 pertsona elkartu ginela, arau perimetral hori gaindituz. Eta 2020 ere ezagutu milez, Ogurue, lehenengo artikulua, 2020 izan zen. Eta egia esan, azkeneko 2 urtetan hola, hasieran nahiko tutan ibiendi, eta azkeneko 2 urtetan asko lasaiago intzak hartzen du ardura asko digitalekoa, beak egiten du prestaketa artikuluena, dana, ni gehiago diseinu eta kontu teknikoak batez ere, egin behar da webgunea, egin behar da rollo da. Egin behar da eguneratu, daude erazoak ez dian ikusten. Eta baita ere, ziberjazarpenan jarraitzen dula, eta, gauza batzuk horra daudela, zaitzen geha, sufrimendu hori ez partekatzea guztiekin egunero, baina, jakin dezazuten hor badagoela, baita ere, rollo batzuk nahiko astunak. Eta, paperezkoan hor, nahi nun kontatu, buelta bat eman genion aukeratzeko nola egin, ez genekin, trotatiba topatu genuen hemengo bidean, Zumaian, horre dago bidasoa grafik imprimategia, eta, hemen rotatiba bera, gara eta berria, eta hitza, eta imprimatzen antokia. Eta, bain genuen lehenbizi, Karo, kostetan ze formatu da, guztia erabaki genuen, nahiko itxia dago, horrengo bateako hori asko zerratzagoen genuke. Eta gero ere,
beste kontua zen, aber nola banatuko dugun. Eta, karo, horiek dazkate sistema batzuk, bueno, pixkat hortetik baita ere urrundu nahi ginen pixka bat. Edo probatzen dugu zerbait berria eta eskuz esku eta benetan saretu, eta nik uste horretan baita ere asmatu dugula pilo bat ikusi da hori asko Durangoko azokan, 2008an falta genuen kontaktu hori nola hasi ginen, danok entzuten telebistatik mezu bat eta bizilagunei begiratzen pixkatola eta hori Durangon esketzan. Zian beren, zibermunduan gertatzen zenaren kontrakoa, edo telebistan zenaren kontrakoa. Zeuden pare bat, hola, begiratzen independentea horrela, baina institutu eskero eramaten zuen. Eta orokorrean izan zen oso positibo. Hori berko genuke laburpen bat, ze mezu ze jende eraman zituen, aldeak, Eta hori, egunkari ez da bakarrikan irakurtzeko, da gauza asko, da objeto bat, eta eskuz esku pasatzeko, eta aipatu nahi da gauza batzuk, nahiko modu praktikoan, hemen aipatu zen baita ere, adibidez, korrikan egin ziteken, hori berehala dago. Korrikan egin ziteken beste banaketa masiboa, adibidez lehenengo egunean Irunen eta azkeneko egunean Baionan, eta hor, bi egunetan geratu antolatuta, aurretikan egon gorko zen ja antolatuta, eta hori, extra jarri behar da, tipitapa, norantza, edo, ez dakit, alako zerbait. Hortako ideiak eta hori, badago jendea, ideia oso honekin. Arazoa ez da hori. Eta artikuluak berriak idatzi daitezke, baina baita ere badaukagu horre hemerotekan, digitalean atatako artikulu oso onak, eta osatu daitezke 1, 2, 3, dauzkagu 3 urtetako lana hor birziklatzeko, paperean atatzeko. Eta, gauza da, nahi dugun. Gauden prest, eta hori. Lehen nahi batu du, hintzak Oier eta Iratik kriston lan egin dute banaketarako, zutako askoi banatu, deitu zizueten, banan, egon ginen aurretik, zerrenda bat egiten, barau aldira etorri zirenak, bertso afaria egin zuten, kamisetak erosi dutenak, noizbait idatzi dutela, iruzkin bat aimelia dago, egin zerrenda bat, eta bana deitu idatzi, eta horrela geneekin, bagenitu ditzarutak 6.000 ale banatzeko. Batek hartuko ditu 50, bestea 50, bestea 30, eta hola, egin un Excel bat, eta 6.000 genitu banatuko zirela. Eta ordu, nola... xur egin ginen, Zer gehiago jun ginen hori Durangora, eta, entrenatuko genituen 8.000. Bar genituen askoz gehiago. Durangotik buelta 7.000 banatuta, eta beste 8.000, beste 6.000 eskatu genituen, guztira 14.000. Eta tirada bakoitza balio izan du 1.000 euro. Eta, beraz, 2.000 euro kostatu dugu, faktura izan da 2.000 euro, 14.000 ale. Eta egin izan bagenu 14.000 ale danak batera, izango lirateke 14.000 euro. Berretu, 1.200 euro. Adi zaudete, oso ondo. Batekin. 14.000 euro, bagenun koltsoi hori, baino, ez dakit. Guantikan badaukagu lasai ibiltzeko, horiek imprimatzeko, eta beste tirada bat, eta lehenengo izan da pixatola, baina, formula bezala, hola ezin izan. Eta pentsatu dugu, hori, adibidez, daude, makinatik ateratzen da 100 takotan, hori ez genekin. Baina, rotatiba, 25 minututan, imprimatuta eskate 8.000 ale. Da pasada bat. Eta daude dana pale batean jarrita, solaka tonelada bat. Eta gure bildurra esan, tonelada horrekin, ez gara genuen ondo kudeatzen, ez genuen nun sartu, ez genuen fizikokin nun sartu. Komunean batzu, ez da sukaldean, eta gauza da, gero bildur hori etzan reala. Arriskatu bar gara, gehiago imprimatzera eta eukitzea, hori ez dago zelantzera. Eta, aurretik adibidez, orain kontan egingo genu imprimatu zuzenean 20.000.
elkartzen baldin bagara 200, eta bakoitza 200 ematen ditu, ez dakit kalkulak ditut egiten, baina. Bueno, gauza bada norberak egitzea etxean tonelada bat, baina etxean egitzea 200 edo 100, ez dira beste. Eta, hola egin ezkeo, bueno, eta esaten dugu, batako horiek, hau da, ale bakoitza da 10 zentimo. Azkenean gehiago da, deia, potea, bila, ez dakit zer, beraz, bueno, hori kontutan hartu behar da, bai. Eta gero paper birziklatua da, eta gero birziklatzen da, bueno, ez da, arriskatu behar da pixkat hori. Eta bokadillotako edo papelatzeko, zua pizteko, bai. Nago ez zua piztu honekin. Uste diapaten batek erabili dula zua pizteko. Nafarro aldetik, zer. Bueno, banko, pintzat. Balio garritzan, du. Eta, hori, zakit, ingo bagenu, adibidez, nik hartu ditut 200. Bueno, 200 eta gero beste sobratu zianak nik etxera baino 500 nola. Eta egia esan banatzen dituzu. Osea, banatzen duzu, 500 zitezu, baina igual eski lagun bati, hor dago lagun bat, eta hori, 50. Lagun bat, eta 50 hartzen ditune, igual, 4 lagunei bakoitza 10 eman da, banatzen da. Bai. Gero formula, karo, doakoa. Doakoa mantendu behar dugu, egiten baldin badugu sare bat, una enpresa SL, faktur ez dakit zer, Gipuzkoan gainera daukagu hori. Tiket bai. Hori, bukatuko dugu, kesi finantzatzen ari gara ez dakit zer apuntbe, edazera hitza egingo dute, eta nahi duguna da, hori. Ez komplikatu. Beraz, hori. Daukagu kontu bat kudeatzeko kultura elkarte bat, eta esaten duguna da, ehun horiek, ehuneko takoa zer da, olakoa, ez? Hori da 10 euro. 10 euro da kostatzen duna egitea, ehun, olakoa. Hori da 10 euro, esaten dugu, pertsona, banatzeko hartzen baldin baditu gutxienez, ehunka, ez? Eta bakoitzatik 10, gero oso erreza da, borondatea truke horiek errekuperatzea edo gaititzea. Osea, ehun banatuko dituzu, norbaitek galdetzen baldin badizu, eta zer da, horratiz? Borondatea, da ematen dizu. Esaten badiozu bai, igual ez dizu ematen. Baina esaten dizu, borondatea da, barruan atatzen du, eta ematen dizu euro bat, o lo que sea. 10 galdetuta, ehun horiek kurrituta dituzu. Hombre, eta danok egingo bagenu hori, horrela egongo zen, tirada nolabait. Bai. 10 eurokin justu, eta hortik gora, ingo genuke hitzartutak baino gehiago. Baita ere, baina, bueno, azkenean gutxi gora bera. Hori da, pentsatu duguna, eta importantea, behasainen izango dugula, otsailak 3 beste saio bat, atxalde osokoa, eta larun bata da, eta dolarean, leku ederra da, eta, horre beste gonbidatu batzuk ere etorriko dira, independentean idazten dutenak, Adrian Zelaia eta hori, eta Mira Urrazaga medikua, gaur ere, jende oso, Juanjo ere nahi etorri, Juanjo Martínez bere lagunarekin, eta bat, etortzen dira horretan. Beti nahi izan dugu baita ere elkartu, eta negua da oso garaiona elkartzeko medikuak, Bida Urrazaga, Carmelo Bizkarra, eta beraien artean daukate harremana estuta, ez? Eta bazen egiteaz, gure medikuak elkartzea, ez? Magufo kongreso bat. Edo, bueno. Eta, korrikarako ingo dugun edo ez, kalkuluak egiten, barko gozan, behasainan erabaki. Ordurako, hemendik hilabete batean, egon barko zan, bideratuta, eduki aldetik, horrekoan hitza, edukekin dago gehiago hitzaz, nola zuzentzen ditu gehiago, begiratzen ditu eta barrenatzen ditu gehiago konpustadura eta olako gauza. Mugagabea eta hori. Eta hor dago, adibidez, Josune Beranen bat, lehenengo korrika hura etzan nahi erreza izan, edo nola zan? Bai, nolako zerbait. Bueno,
Paco Aristi. Paco Aristirena independentzia, Bai. bai, bida, independentziak estrenatu zuen Paco Aristirena artikulu bat. Bueno, bai, eske independentziarena daukagu nahiko markatuta, Carmelo Landak galdetu zen Jasone Irozi, independenteak bai, baina alzatez zuek independentziaren aldekoak. Nor eta Jasone Irozi da, gu deitzen diogu Jasone Wallace, zera super borrokalari. Zakit ezagutzen dezue, baina eman ditu speech bat, eman ditu, bizitzako manifa horietan, zela giro hola erdalduna, etorri zen, eta giro horretan poliziaren jazarpenarekin, bulebarrean, hartu mikrofonoa eta euskeraz eta esan zituen olako mezu batzuk esan zuen. Bueno, besterik gabe. Hori bai, pentsatu dugu, korrikarekin igual pixateltzea azalean, eta gero jarraitzea gure gaiarekin, claro. Independentzia baita ere osasun arlotik eta guztiak. Baina baita ere, bueno. Eta hori, nahiko genuke, nahi dugu baita ere, behasekoa izatea, parte hartzea gehiago, gaur ez dago denbora asko, baina nahi dugu, igual taldek antolatzea gaika eta ekimenak gauza batzuk pixak konkretatzea. Eta horri begira, erabakitzeko, ez dago erabakita ingo dugu korrikakoa, edo nahiko garbi daukagun momentuz, baina euskalo, datorrengo Durangoko azokan ingo dugula bat. Baina nola lehenengo akatsak eta estresakin eta egin hau, fresko daukagu oraindik, nola egin eta hori, nik uste horrena da beste bigarren batekin egitea. Baina, bueno, baita ere, ni oso lanpetutan abil, beste gozekin, eta hau ez da gure lana, eta inoren lana, eta pixkat denok ikusi behar dugu hori. Eta ze indarrak nola dauden, eta asko, norbait egiten eman izaten beti modu, nago prest, venga, mugitzea banatzeko, hau eta beste, asko eskertzen da egia esan. Egonkorra dagoz, esaten du eta bain independentea dagoela egonkorra, baina, bueno, daude, egia esan eguneroko esasunan laukatu, edo lau baino gutxiago, holako paperezko egitea pixat itotzen gaitu ere bai. Batzutan, baina, bueno. Nik uste jaz esan dudana. Bueno, hemen atzekaldean daula kontu korrontea. Bai. Bai. Eta baita ere helbide elektronikoa baita ere. Idazteko, nahi batzute parte hartu zerbaitetan, ardurak hartu, ideiak, ongitorriak, baina baldin badira batera horren ardura hartuta, asko hobeto. Oso txikilla, korriktia. Oso txikilla? Bai. Hori da marketing. Jarreko bagenu en plan extra hor kontu korrontea, Nik uste dut ez da izan behar esateko izpertik dalantzan diruen behar dala. Ezinbestekoa dala. Funtzionatzeko, orduan, nik uste dut hori bildurrik esan behar dala. Durango igual zailagoa zan, ez da, zeren badirudi doaneko zerbetik iguatzela, eta aldi berean diru eskatzen duela, eta orduan, pixka bat, baina nik uste dut gainatzen, saretzen goatzen eginean nintzat, lasai esan barko litzatik edela, diru edean bat, eta zaka aldonetik laguntzea ondo hori. Bai. Bidurrik ez da behar, badak izte lotxatzen zen. Ez lotxatzen, eta beste hausetan eskatzen dugu, eta... Baina, justo honetan, bai da gai bat, askotan esaten dugu, egiten dugu dirurik, ez dugu egiten diru truke. Ez gira kazetari profesionalak. Profesionala, ez dakit, gauza batzuk, pentsamendua ez dugu egiten horretzen digutelako, nahi dugu pentsatu gratis. Eta gauza batzuk ordaintzea lan hau, ez benetan da, tira da eta gauza garestia, Eta hortako bai, nahi dugu, finantziatu, zu zure eskualdera eramango badituzu lareun, zenbat, jarri 40 euro gutxenez. Eta gainera igual hor banatuz atako duzu, gehiago. Eta gero horrekin batzuk ikusi, edo segun eta zer iraik dituzun, ezin gehabili guztien atzetik ere. 40 euroiek ingresatu kontuan, eta jazta, ez daukago administrazio departamentua.
konprobatzeko, ezakit zer, ez du sartu eta hor dakago el montón, osea, ja. Baina, baita ere eskatzen baldin bada, gero izan behar du zerbaitetarako. Baina, bueno, izan leke tirada berri batzu bat. Hortako bai. Bai, honetan galdu dugu, hori kontutan hartzeko. Baina, bueno, Galdu, baina baita ere, zagaldu. Ikasi da ez bai. Baina, bueno, gutxeneko izan da, sartu ditugun orduak eta diskusioak eta ezakit zer eta bari, ia euro guztion artean, etxa. Ezin da ordaindu. Osea, hau, karo, ordainduko balitz orduak eta ezakit zer, osea, Kotek esan duna borobiltzeatik, eta pelok zanurako bildurri gabe eskatu behar dela, alde batetik urrengo papereko alea, ez dakigula noizko, nahiko nukeia erabakita eduki hemendik hilabeterako, bide batez aprobetxatzen dut, hemendik hilabetera justu behasainen, urrengo junta dizua. Ordurako nahiko banatzaile eta konpromiso hartuta baldin baditugu, alde batetik papereko ale horrek helburua izango litzake autofinantzatzea, banatzaile bakoitzak aleen kostua behintzat ordainduta, eta gero ja, berak berriro birbanatze ditunean eskatu ezake borondatea, eta berrez hori ja norbeak ikusten bezala, ez? Baina enpresa bat sortu gabe, eta hain zuzen, izan da dela, erabat autokudeatua, ez? Eta hortaz aparte ere, kontu korrontea da baita ere, norbaitek arpidetza deitzen duguna edo nahi badu, batzuk egiten dugu, ez? Hilabetero hori jabada jarraitu dezan, egin dezan hori ez, kaja mantendu dadin, hortarako da. Ze gastu finko batzuk ere badaude urtean, ez? Webgunearen mantenua bakarrik eta informatika kontu. Errolapa, gure deitu zion, errolapa. Roll-up. Eta egin genuen Ogurrue Durangoko azokan aurkeztu zuenean liburua, goiteritzia, eskatu zigun, ez zioten utzi bertara joaten elkarrizketara, Ez egon garbi, sartzen utziko ziguten musukorik gabe. Berari. Berak esan zuen. Irrati saioa. Irratia esan juneia, ezin izan zuen, bai. Durangotik. Eta bea telefonoz egin behar izan zuen. Bai, onintzen baitarekin. Bai, eta horri izan zuen, hau diktadura ario bat da. Horrela izan zuen, eta gero, jun ginean, bera ez genekin, bera ere utziko zuten, eta orduan egin genuen elkarrizketa bat kanpoan, eta sortu genuen hau, eta ginean momentu batean oso goian. Egurruerekin, egurrue egotu genunean, kriston parranda bat, eta baita ere grabatu genuen, dakagu materiala bizitzako manifestazio horretan, nola da, Endaiako zubi horretan, hor, etorri zean, bai, Miel Rodríguez eta Ogurrue, eta kriston harreman, ja, bagenun harremana imelez, baina horrez agotu ginen parrandan, eta ja horretik gaimei, balimaz egon roi hona, horrez oso ona, eta, egunero ginen alde bat, mezua bidaltzen, eta behak esaten zuen, zer eraginkorrak, txertoak, nola zan, zinera joateko txertoak, baliute zinera joateko, zer eraginkorrak. Eta, bere aurkezpena grabatzeko, nahi genuen, zerbait, itxuroso egin, eta, kostatu zitzaigun, bilatzen nun egiten den haue, eta genuen hori, eta ez dugu berriro erabili, ze gainera grabatu genion, bi elkarrizketa, hor Durango, baina gero gaixotu ginen denok, egun hori eta gero, omikron, omintzan, momentu horretan, eta ni pasan dituen 10 egun hoean, eta beste batzuk bai horrela, eta azkenean ja gero lanea, ez da gure lana, eta genuen hor materiala Ogurruerena, eta handik gutxira, geratutzana, eta horra dukago petxatzen gaur ekartzea eta proiektatzea, baina ez bukatu dena, eta, hurrengo beste batean, ingo dugu zerbait horrekin. Bai? Ona ditzateke, ja, dago material asko, eta, ingo dugu zerbait, bar dugu, ez dakit. Bai, bale. Zuegit, zein. Bai.
Ondo pasatu zuen jeroglifikoa egiten. Izgurutzatuak, ez, gurutze grama. Benetan hau zan, gau pasaz, nahi genuen periodiko itxura, man. Esango dugu gauza bat, hor aputeren bat, bai, esan duten batean, hemen jartzen du, egunkaria guzen zego egunkaria ditzaben. Egunkaria egunen batatzen da, eta egunkara bat. Eta ez da, egunkaria. Baina guretzako da, egunkari papera, atzegaldean, daka jeroglifiko, gurutzatuak, helburua zan, periodiko itxura ematea, eta horregatik sartu genuen hori, baina ez egon denbora hori egiteko, eta bueno. Eguraldia falta izan zaigu, ez? Horoskopoa eta eguraldiaren iragarpena. Eguraldia, bai. Aldaketa klimatiko. Neri oso indartsua iruditu zait, euskara aipatuaren euskalduntasunean sustraituta ikusi zaituztela berrez. Eta uste gure gizartean asko hori falta dela. Euskarari buruz asko hitz egiten dugu, baina hori baino gehiago da identitatea eta nik uste independentearen sustraiak gehiago dozula euskalduntasunarekin lotuta euskararekin bakarrik baino. Euskararekin bakarrik gauza asko daude, ez dutelek euskalduntzen. Gazteleraz badakigu, baina euskaraz penalen sentitzen. Euskararekin gauza bera gerta egiteke eta gure erronka da geu. Era horretan, indartsua iruditu zen, informazioa emantu zuen moduan, eta irauteko dirua ez da baten broma. Irauteko behar den zerbait, bitartekoak iraunarazteko direlako ekimen batez. Uste dut interesgarria dela hor ere guztitzea, danok, pixka bat, hone iraunkortasuna emateko beharrezkoa dela, bezala momentu batetako broma bat bezala gelditzen da ez. Hola, broma eginda anekdota moduan esango nuke, arranoa atzera begira ipini beharrean, aurrera begira ipentzea indartsua balitzatzen da. Atzera galdu bat, eta guri aurrera berizeiko batean. Zergatik dago atzeaka? Eskerra da dolako? Burua eskerra. Begiratzen duen arentzat hori atzera. Eskerra da. Eskerretik eskubira. Bai esate, baino atzera. Bueno, kendu genuen hori bakizute. Bain da... Irulegi. Irulegi. Eta irulegiko eskua, begiratzen ez duten leku bakoitzan dago norabide batean, ere. Paperekoan dago alderantziz. Bakizu zer, arranoarekin, ea izango zan tipo agila imperial. Bakizu nora, erasoa zan, oteginan eskuindarrak, boxekoak, gerra zibilak genuela, transfoboak, ez dakik zer, holako burugabek ere izan dituzten, jarri nun eskua gora, eta bezan, izango dute, bueno, ez da. Eta dut berak jarri nun, nabiliz. Irudi aldetik hori eskuidatzeko, argazki bat gu ikusten garen askotan, eskerret eskubira. Azten ditugu, eta eskubi aldera guk begiratzen dugu etorkizuna ara begira. Baina askotan argazki moduan alderontziz azaltzen da, eta begiratzen duena nahaztu egiten dugu, ez? Bueno, baina hori argindeta bat besterik ez. Vale. Ainhoa, Ez hori alfa eta omega hori argentintia da ikuspegin linean hori denbora dena zara guztinen mirarik esan dudan, netzat garrantzitsua da, ez? Euskalduntasunean sustraituta edo gaudela. Nire ustez ezin zuen beste modu batera izan, Euskaldun bezala irauteko, hitzen behar zan, hitzen dugun gaietaz, hitzeten dugun gaietaz, pandemiari heldu egin behar zitzaion, eta ondo heldu, gaina. Eta hizkuntzari dagokionez berriz, mundu disidentean edo eduki ditugu kritika handiak, ez? Euskara hutsean zalako, ez? Eta hori ez da negoziablea, ez? Dago independente euskeraz da. Eta punto, hori da daguna, ez? Ez imaz, hain egiten egiten guztia ekin entortzen. Lehen etorri zaite dut, epatu duzu ginean zorrera eta hori. Eta euskararekin lotuta, etortzen zen burura. Nola izan zen, ez nire kasuan. Nik idatzen Gara. 2008ko udazkenean naizen gazteleraz.
Eta kote bilatu nintzen Facebook eta idatzi zian, zure artikula euskeratzen gaude, pero gadoz nago. Eta egungarri berri bat sortzen gaude, hortan sortu gabe zegoen. Animatzen zaitu, idaztea bada euskeraz, idatzi izan dut gazteleraz, euskeraz abestea. Honoietan jarri nintzen eta gainera esan, bueno, baina beharko du zuzenketak beharko ditu, ez? Euskaraz dakitza da, bai, lasai. Eta, bueno, lehenengo atera zen, honoietan edo urtarrian eta ni beti idatzi izan dut, pandemiaren zerikusian zeuzkan gaiari buruz, ez? Eta gero gogoratzen naiz, beti, igual, jartzen nuenean zerbait guztietan, edo zer, kote beti zirikatzen, zergatik ez dituzu ematen go. Hori, eta artikulu batek, betentzko. Venga, ba. Esan nahi duena, neurri batean, niretzako, balio izan du independentean, behartzeko euskeraz Euskalduntzen. Ez beti, bueno, handikap hori nire buruan, ez? Eta basago gazteleraz, eta bueno. Eta hori, eta horiek aipatu dituzunean, etortzen ditzea burura, ez? Nola izan zen zorreran, nola ezagutu nuen kote, nola gogoratzen naiz zeo zer zegoen zitakoa, eta esan nion kote. Eta kote, ez noa, zego guztia pasatu dut lanean, egunkaria martxan jartzeko zer izan. Eta gero ezagutu ginen, Eurovision baita ere, eta asamblea batean sekulako posa, ez? Bueno, berarekin eta jende gehiagorekin, ez? Baina bakarrik, askok ezagutzen ginen elkar, bakarrik, ez saretan, edo teletan. Eta etorri zaizkit gauza asko burura, ez? Momentu gogorrak izan dira, batzuk, baina ja demoraren perspektibarekin baina, eta egonkigarriak. Bai, ni antzeko bizi dut euskaldundu naizela eta gogoratzen hazu pilo bat, Patrik Zurrunzagak ere bai. Tinak ere esan zuen. Hori izaten zuen ez izan zela, Bai. Independentean ibilikeanak, bai, euskaldun gara. Eta izan ditugu, aparte hori bertsoafaria eta holako gauzak, nire nintzen oso bertso mundukoa, baina, derrepente bertsoafaria bat antolatzen, nintzen faratxantea dut ezela. Eta baraualdia, eta euskeraz, eta ikusi dugu, beste batzuk, ez no, que hay que llegar a más gente, no sé qué, eta nola erraldundu dira pilo bat. Horretarako badaude beste komunikazio. Bai. Horregatik sortu genuen, ez zegoen zer, edo behar parezan zerbait. Bai, bueno, beste periodikoak sortuko zidan beste garaietan bezala, bez? Behar zelako. Eta badau jende bat oraindik euskara hutsean bizi geanak. Eta gazte asko zailtasuna dituztenak gazteraz hitz egiteko, eta irakurtzeko. Orduan, claro, jende horri hemen hilala biziko informazioa dator askotan. Orain dela gutxi, hor medikuek osakidetzai bialdu duten idatzi hori argitara duen egunkari bakarra hau izan da, independentea. Eta hori, adibidez, Azkoitia eragile, Azkoitia aktiboa taldeak nabarmendu zuen hemengo prentzan, hori, jaso duen, publikatu duen bakarra izan da hau. Eta gara, euskeraz irakurtzen duenak, hilala biziko informazioa da hori. Bai, hilala biziko, hobeto esan. Jotzen dezu erdera, alba dezu. Gelditzen zen informazio gabe. Nik aitortza bat egin nahi dizuet baita ere, eta da, gaur egun izugarri zaila da, askatasunaz asko hitz egiten dugu, baina askatasunaz funtzionatzen duen hainbat jende ez da, zuek askatasunetik egin duzuen bidean, bat erretza izan ez dena, aitortza eta eskertza egitea. Gero, hemen autore asko daude, Bai, hemen horratzean badago jende asko oso askea. Bai, nik aipatu nahiko nuke independentearen garrantzia bi arlotan, ez da? Bat, bueno, balio izan duela disidentziari jarri nahi zitzaion zera hori balio gabetzeko. Etiketa? Bai, aipatu dugu. Eskubia, zera, ez da? Espainola, zerra. Zitu dirako euskaldunok ezin ginela bertsio ofizialetik
kanpo egon, ez da? Nik uste, hortarako oso importante izan dela, eta beste arlo batean, elkar ezagutzeko. Esan guneak behar ditugulako. Nik gaur, berrezagutu diren bezala mirari, ez da? Esan aspalditik ezagutzen ginen, baina seguruena ez genuen, pentsatzen hemen elkarteko ginenik. Ja, ze sorpresa. Esan horretarako asko balio duela independentea bezalako, edo independenteak, esan bezala. Bai. Zeren, esan nahi dut, elkar ezagutzeko, zer nik uste saretze hori ezinbestekoa dela. Bai. Eta gaur bezalako bilgunak oso importanteak direla, eta nik uste horretan independenteak izugarrizko lan egin duela, eta espero dezagun, denbora asko egiten jarraitzea, zeren seguruena hemendik sortuko da beste bizitzeko edo. Edo bizitza ikusteko edo. Ikusten hori behar dugula. Bai. Zer, nik uste dut, eraman gehituzkela bide batera nun gauza asko ontzat eman ditugun, Google sinistu da. Hori, baina edatzen ere, benetan, ni gauz hemen sentitzen ez, gaio nintzen ez dela. Euskeraz, benetan. Dauket sentimentu bat, txikitan kuian babestuta, ahora sentitzen ez dela. Hori, zuez. Baraualdiare izan zabalako momentu bat, ez? Izan zen erdera barauare bai, ez? Eta hori, balorazioetan atea zen, oso ondo egin dit barauak eta erdera barauak ere bai, ez? Oso ondo egin dit. Erdera baraua, telefono baraua. Bai, bai. Eta baraua orokorra. Gatoz hiru urte oso gogorretik. Akigu, zebazte, pandemia hori dela eta oso tensionatuta egon gara. Eta orain halako lasaitasun provisional baten barruan uste dela, baina garbi dago mundua oso tensionatuta dagoela. Begiratu ez dago Ukrainiara edo Rafara edo Yemenera ez da. Eta ez horri bakarri baizik eta virus kontu horretan, seguru asko izango dugu beste bat, urte bat espada bat urte horru. Eta gainera daude, diru digitalaren kontuak, horrek ez suposatzen angustia horrenekin, aldaketa klimatikoaren guzti hori, karbono kuotak, ONSek ezarren nahi dituena, mila erronka daude, eta bestaldetik daukagu, gure eskerreko alderdi eta abertzalekoak, momentuz behintzate guztiz leharratuta hildo ofizialean. Osea, gai hauek, komentatzen dituen gai guzti hauek, ez dira existitzen, zuek hartzen baduzu erordia ero berdin da zer, honetaz ez da hitz egiten hemen dauden gaietaz. Orduan nik uste dut zer handia dukagula, etorkizun handia arlo zabal horretan. Esan dut ez, momentuz lako lasaialdi modu baten gaude, baina edozein momentutan tensionatu daitezke gauzak, tokera. Eta momentu horri begira, gauzak garbisa marretik gautu, ez? Zer egin, independentearen zera nola zabaldu, eta baita lehen dirua aipatu da, baina dirua beharko da, eta asko igual pentsatu behar dugu baita esate baterako momentu honetan dana artikuluak, iritzi artikuluak, baina zergatik ez bideoak, edo elkarrizketak, edo agian zenei dira batu elkarrizketa bat eta eman, edo beste edo zeini, horrek egitura bat eskatuko du, zergatik pertsona bat ezin da liberatu biordurako edo laurako, nik uste dut oso asko dagoela buelta emateko. Gu ordu hori esartzen ditugu liberatuta egon gabe, baina
Bai, Baina iristen gara. bai. Eta ni bideoia, nire gero zitzaidan, nire askat, 2008tik ona, horrago nire kama, ni horretan egon naiz grabatzen, ezakit, askat momentu batzuk, baina ez dut ematen, txartela deskargatzen den bitartean, Premieren editatzen jartzen naizen bitartean, ja badator beste bat, eta horregatik pentsatzen dut egunkari bat. Baina daskat irudi batzuk, ez dit ematen. Hainaiz ikusten gauza, ez dakit sartu geran, hori dinamika batean, bata bestearen atzetik, eta ondo gongo esan. Nire gustatuko litzaidak egitea plataforma bat, bideo plataforma bat. Bai, horretarako, claro, independentean baditugu bideo batzuk, sartzen ditugu estekatuak eta hori eta baten baina dago limitatua, teknologikoki hori behar dago pentsatuta artikuluak irakusteko. Nahi badugu egitea, gure bideo plataforma bat, gure edukiak sartzeko, helburua hori da. Claro, ez YouTubeen jartzea eta YouTubek erabakitzea kentzea, hori egit digute. Ja, ikusi dugu 2008-en, baina hori egiteko, behar da dirua, baina, karo. Baditugu aditu liberatuak, aprobetxatu gabeak dauzkagunak, eta dira jubilatuak. Guazen aprobetxatzea. Nik uste... Nik uste jakituri asko daukaguna aprobetxatu gabe. Guazen aprobetxatzea. Akaso eskatu ezkero, ez dut esaten asko, baina segurona, ordu batzuk egiteko preste hongo lirateke, eta... Hor dago, Jesus Eitzagirre ere bai, bideoak egiten eta Jokin Labaien, frankotiratzaileak, Hernanikoak, kriston lan nahi dira egiten, baita ere, horiek, gehi batzen inguruan. Ezagutzen ez dute, ez? Bueno, eta tartalo, jubilatua izan gabe, Ni nire gandik hasita esateizuet, jubilatua eta gaina teknologi berrietan aditua, oso nekez bilatuko deula zaguarri. Esan dut askotan, igual denbora dagoen jende bat aurkitu dezakegula, ez da? Ni adibidez eroso sentitu naiz, kotxe hartu eta ara eta ona. Hemetik hartu paketeak eta anitzi batzuk eta hori ganteak eta gero Albertori beste batzuk eta nintzata. Hor oso eroso sentitu naiz, nik erresa egin dezaketena da. Eta hortarako denbora badauke. Lehen pentsatzen nahi nintzen, olako jendea ere beharko dala. Bai. Eta, aditu asko beharko dugu. Badakizun lordez, bilatuak beste alderdik azaldu gentenona, digitalizazio ez duten jakiko, baina bilo bat badakitenean laguntzen. Paga eman bilo behi eta... Uste badaude da. Jende asko kilzaretu egiten. Gutxienez behintzat batzui aitzakiak kendu diegu. Ni lehen aipatu ditugun gai horiekin egon naiz pentsatzen eta akordatzen naiz pandemia hasiera hartan edo berri hartan, hainbat mezu edo bideo edo iristen ziren eta esan, hau, gena izabaldu argi, duzile izabaldu, Eta askotan egiten nuen, gehienak erdera zeuden. Esaten nuen, hau norbaitek euskeraz jarriko balu, ni ez naiz gai, ez daukete moduik, zer zahartu egingo zait eta bialtzera noa. Itzulpenak egiten hasi nintzen, baina egin bat osoa pasatzen nuen mezu bateko hitzekin. Gero bestela heltzea erretzatzen zaiten. Eta orduan eta akordatzen naiz, bat behintzat asko kejatzen zitzaitela. Garai honetan ez dakiz zer ikusten da mundu guztiak euskera baztertu dula eta utzi duela alde batera eta etzaiola garrantzirik ematen da bat eta beste. Bai, arrazoi guztiedez. Nahi nuke hau dena euskeraz norbaitek jarriko balu. Gustura zabalduko nuke. Eta arrazoi maniak, hola genditu zan. Gero, independentea sortu zanen, aitzaki hori bukatu ziren, baina oraindik inork ez dit esaten eskerrik asko informazio horrengatik, Nik uste euskararena aitzaki bat zala, edukiak ematen die minak. Askori, edukiak.
edo ezin onartu ez. Zaurratzen die pilo bat. Euskeraz izatea zaila, eta esatea, eske hau boxekoak dira. Daude, plan... Bai, bera, horren antzekoa gertatu zitzauten beste batekin. Nahi, lagun batek bidali zidan, mezu bat, eta zeon bezala xe, hau, ziki pasa behar diot, honi. Bidali nion. Eta handila estertzan erantzuna. Espainolista ez dakizei, nundi datorren la tribuna. Edo ez dakit, nundi datorren, eta ez dakit. Horti datorrenak, ezin duzu, begiz ikusi, baina esaten dunari erreparatu jozu edo idazten dunari edo. Hor tartean bazeuden zentzuzko gauza batzu. Ez nekin nundik hasi eta esan nion bidali zitenari komentatu nion. Bida, bidali dut zure mezu hoi, eta hasi zait lehenengo erantzune hola, eta hemenago nola buelta eman pentsatzen. Eta esan zituen. Esai jozu, garai baten Radio Paris entzuten gendula. Bertako berri jakiteko, eta ez zala euskeraz. Baina behar zan. Bai. Aitzaki hori bukatu da. Ja, baina hain zuzen, ni konbentzituan nago horregatik, aipatu duten ostrazismo hortan horregatik gaudela, dudari gabe, Ze, hori euskal gintzan, bueno, Josuna Beranek esate dut euskal saltsa hortan, claro, deserosoa da, hau izatea euskal gintzako parte eta eduki honekin, Horregatik da historikoa eta horregatik da bakarra. Oso deserosoa egan, eta hori ez gira bezartu politikan gehiagik. Ez, gehiago sartzen bari. Kritikatzen, edo ez dakitzen, sako jodo. Eta horrek beltura gangodean. Bai. Bai. Gaita horrek ez da, esko eskarrera behi bat dugu, esan baina tango desbagin dugu izala ez Hori hitz gurutzatuen bidez, hola esaten. Ez du inor, deskubrituko. Hitz gurutzatuen bidez. Hieroglifikoa. Ez dakit. Olaxea uzten dugu edo... Hoetemen zerbait ezan? Bai. Eta hurrengo hitzordua, hilabete barru justu, behasainen. Otsailak 3, animatu, eta pentsatu ere banaketarena, eta bakoitza zeiteko kontentzau. Bai, hor ontzitxo bat utzi dugu, egon dien gaztuei aurreiteko norbaitek zerbait utzi nahi bau, eta eskerrik asko, eta Bueno,